Hortzirala, iritsi da, ostirala, txorien hemen dago, sasoi honean beti bezala, eta Jaion eta biok, errezeta zoragarri bat diteko prest, beti bezala. Jaionek kopiatu indizu bakita sarrate zaudela, baina... A ber. Aste artean Jaionek biribilkiak egin zituen, eta, justo lagun batzuk ikusi zuten, da nola berak ezazun, arrozesko oletak erabiltzea badago, eta ez da izer da, zer di arrozeskoa berak beti briko horeak idin dituela, ez? Bueno, esan nuen, eta ni alperra aldera nagoen, ez? Esan, gehiagik pentsatu gabe, hartu eta udaberriko biribilke batzuk ingo ditut, arroz oletak erabilita. Hauek izango dira, arrozez egiten diren oletak, eta, honek udaberriko biribilkiak egiteko beste aukera bat. Orduan gaur ingo duguna da, hori, zigorren pixka trilogiak eta jarraituz, askotariko udaberriko biribilkiak. Zer ingo ditu? 3 betegarri. Holan denen gustora egiten dugu. Lehenengoa izango da, pixkat holan, erdi Asia, Euskal Herria. Botako izkiu, barazki ezberdin batzuk, ipula senarioa, porrua, perretxiko batzuk, piper morroea. Gero, Asia aldera joan da, jungo gara, eta botako dugu, sojer namuiak, eta bambua, bambua da. Hau konservan saltzen dute. Hauek txikituta, salteatuko dugu dena, gero sesamo olio pixkatekin, ondu, utziko dugu horre peltzen, eta beteko ditugu behi gazta pixkatekin eta urdai azpikoakin. Ordan, betegarri hori, txikiak egin bar ditugu, betegarri hori eta urdai azpiko pixkat eta gazta pixkat. Bildu, eta horiek utzingo ditugu. Beste betegarri bat, hemengo barazkietatik batzuk erdia gorde ingo dut. Barazki erdia. Gero, beste betegarria hau ja izango da asiatiko gaua. Eta horri izango da, tipuleta berriro, perretxikoak, gero, soja eta bambua botako izkigu, asa eta otarrainskak. Baina ingo duguna da, barazkiak alde batetik eta gero otarrainskak aparte. Orduan, barazkien salteatu da euskadanean, beste barazkien erdiakin, barazki erdian astu, eta horri izango du betegarri, esan dezagun, veganoa o barazki jalentzako. Eta gero ja, beste erdiari, otarrainskak salteatuko ditu jengibre pixkatekin, eta nastu. Orduan, horre beteko ditu, eta ja, 3 izango ditu. Saltza moduan, 2 saltza ingo ditu. Bat gazi gozoa, izango da laranja marmelakin, laranja sukua, soja saltza eta estiarekin, eta beste bat soja saltza bat, eta horrek eramango du soja saltza, noski, estia eta jerez ospina. Serio ez dela 3. saltza bate ongo? 2. Buah, makala bilgau. Baku zein barrean 3. ez? Hau oso gozoa geratzen dira, tomate saltza bat, betiko etxeko tomate saltza bat, tomate saltza askotan indo. Egin alduena, tomate saltza horratzean daukat, jarri, eta tomate saltza espeziatu bat, Oiek, bustita tomate saltzan, supergoxua dira. Ez dugu zetan joan behar hauetara, berezi hauetara. Gure betiko tomate saltza baten, biribilki hauek, zora geratzen dira. Benetan. Ni ez nahi zinor zuri ezer esateko, baina trilogia bat 2 saltzakin hankamotz. Beste gabe. Oin. Tomate saltza mila puntu. Atera. Bai, ez? Bai. Bueno, alako, aberez nik etxean izan dudana da, tomate saltza batik, gero albaka, espezio batzu botatze izkiozu, eta hotzian hor bustitzeko, orduan, Jaione, lan bat bakarrik izkatu bizu, zu hortan esteak eta garbitzen oso ona. Bai. Otarrizka garbituko izkiozu eta ero txikitu? Bale, ona? Txikiago batera, hori gero barazkiak atatzeko dukat. Bale. Bai, txiki batera atera eta ero, etxia mentzala, puntillakin, ra, txikitan. Etxia nongo hazien modu, puntilla men, bako zu? Bai, bauket. Bale, orduan nik lanean, lehenengo ingo duana, barazki guztiak, zehero txikitu ingo ditu, lehenengo betegarrikoak. Tipuleta, azenarioa, porrua, piperrak, shiitake perretxikoak kasu hontan, eta gero bai salteatzen ordenean hasiko naiz. Lehenengo perretxikoa, ero kipula eta azenarioa, gero porrua, gero piperrak, eta zubizian, bakizue, woka ez daukazu etxean, sartei normal batekin. Hortan, ez erotu, ez duzu ezetan olako wokik behar. Eta hauek, monsteko era, normalean, gero, o txiki egin da, ero luzengatan, beraiek normalean luzengatan egiten dute. Earki. Eta, bueno, aste bukaerako, ez? Errezeta, ez dakit, ni gustatzen zaik. Aste hau da makiu ekialdekoa. Oso. Erabat, osota, nagusiki. Bai. Zoze izango da, nik uste udaberri eske gaudela, ez?
gutxi gora bera, ez dakit. Bueno, zergatik udaberri gehien bat, honako biribilki hauek, udaberriko biribilki hauek batipat, hor txinan oso ezagune den udaberriari harrera iteko jaialdi edo ospakizun hortako jakidielako, adibidez. Denak entzun izanen du, ez? Gutxi gora bera, edo ikusi izanen ditu irudik, zer nolako ospakizunek egiten dituen. Haren beraien erentzugekin, ez da izan da zu artifizialak eta... Bai, gorenetik, esaten dena, gorenetik. Bueno, bida, bitxikeri bezala, honako biribelki hauek, ia 1000 urte edo baditu, Song dinastian sortutakoa eta bakizu hasiera baten nola bataiatu zituen zeizenakin edo jatorrizko izena zein den? Txukun. Uste ez txiste txar bat iten? Utzi, bota. Azken aldin txiste gutxi botatzen nahi gara, jaiena? Ja, errepertorioa onditu barraukeu. Bueno, txukunin, txukunak, txarra. Uste hori txiste bazan? Ez, baina, bueno. Beraiek bazekien, egia esan pazientzie behar da, bere teknika ere behar du hauek, gero izteko, frigitzeko eta bar, orduan, txukunin behar die. Bai, hauek gero erakutsi gozo, jaionen legunean aipatu zuen. Uste zu hau gogorra hau erabiltzeko lantzeko eta gaineko apeti lehortu iten da, hau kontutan izan kenduko dula. Baina behar dana, ura hor beroa daukat, eta ur epeletan, 5 segundo ero sartu, eta ero ja, lantzeko ondo geratzen die, eta ja, orduan betingo genitxuzke, eta, bueno, bera bekiko gero, berez frigitu teiken dute, baina labean eitea ere, nonbait, jan izan ditut gordinen, hau da, honako arroz papera hori edo frigitu edo bate esan genezake berorik eman gabe. Goxoa gelditzeie, murtsikatzeko nahiko zaiek, eta gero, pertsonalki, esango nuke nahiko indigestoak. Hori, badaukatean, sushi eiteko, erabiltzen da antzeko oleta batzuk erabiltzen dituzte baita. Sushi olako nigiriak maki batzuk iten dituztenak bildu beharrean nori algarekin eta usteot orea hau dela. Bai. Hau ero antzeko bat, ez da kurruskaria, ez biguna da. Ez, beste testura badauke. Bai, beste testura, eta nik usteot hori dala, Horre, holako produktu asiatikoen eta talean eta saltzen dituzte. Horre goten da, eta holako ni belarden baten ere ikusi dut, holako sushia taiteko erabiltzen diene ataletan. Baina hauek bereziki, hauek egiteko dira. Bai, eta bereziki zergatik, emango zaien formak ere badulako bere oinarri bat, eta kasu hontan da, ekialdean, Asia, Txina inguru horretan bereziki, zeta edo seda, horrekiko olako zaletasun bat onda, aspaldiko olako mendeetan, eta honek irudikatzen duna, biribilki hauek irudikatzen duena die, zeta edo zeta horren arra esan genezake, kapulu barrun birsortzen nahi den momentu hori, gutxi gora bera, eta horti dator. Udaberria lotzen da, honako zeta honekin, kapulu horrekin, eta bat, bai. Eta, bida, interesgarrikin olako gauzekin da, bitxikirekin jarraitzeko, kontatu dezakegu adibidez, udaberriko festa honetan dituen ohiturak, eta bat baino gehiago di, alde batetik jaki hau jatea, eta bestetik adibidez, besteak beste kometak aireratzeko ohitura ere badauki, eta hau ez da oaintxekoa, honeken mileka urte ditu nolako ekintza bat da, eta gero simbolismo ugari ere baditu etarten. Eta bat bitxi-bitxina da, adibidez, beraien ustetan, udaberriko eta udazkeneko ekinozian arrautza bat vertikalean mantentzea dago. Udaberriko lehenengo egunean arrautza hori vertikalean mantentzen dunak edo mantentzea lortzen duen horrek urte guziko oparotasuna eta zorte ona izango mendo. Siniskerik. Eta hori nola egiten da? Arrautza bat hartu eta vertikalen jartzen utzi, buelta eman gabe. Buelta hori, bueltak eman ezkero lan? Ez. Egiten du. Ez da egi. Baina, eta gero beste siniskeriatako bat, eta nik uste ikusi izanen dula denak pelikulan baten edo halako irudin baten da, etxeko ateen atarin jartzea honako letrak, honako karaktere txinatarrak, non dien kasu hontan hitzak edo esaldik poesia bat, gutxi gora bera oparotasuna erakartzeko, baino aldi beren espiritu txarrak usatzeko. Hor espiritu txarrakin eta badao, holako sinismen handi bat.
Baina, bueno. Bueno, hemen ere, badaukagu guk euskilorea jartzen dugu, eta azkenen. Kultura guztik daukate olako zerbait. Bueno, kasu honetan kultura honetan, edo jaialdi honek badauke bere iturburu bat, sorpuntu bat, eta kasu honetan da niamen kondaira. Zakiten zuna duzun. Ez, bota. Bueno, niam kondaira honetan esaten denez edo udaberrian gotorlekutik edo bere gordelekutik ateratzen zen munstro bat zen ekialdeko lurraldetako biztanleak aztoratzea. Eta aitonek beraien bilobei kontatzen ziotenaren arabera munstro honek umea jate zitun. Eta uxatzeko modu bakarra zen zaratateraz eta gorri kolorearekin. Horregatik jaialdi hauetan hanbesteko zalaparta ateratzen da, gorri kolorea nabarmentzen da, bai. Bueno, baina gutxinetik hasita adibidez, arraien ontzitan, arrai gorrik jartzen dituen, karpa gorrik eta olakoak, farolillo edo kinkake gorrik izaten die, dragoiare horri biltzen dena, ez, mozorro hori ere gorria izaten da, eta hola, abar luze bat. Piper gorrik balio dute? Noski, gorri esartu, Negu giron gaude guendik, baina, bueno, sartu bada ezpada. Bai. Bale, hemen, guztu zuzue, moztu, zu bizian, eta kasu honetan erabili dut, ekilore olioa. Ekilore olioa, beraiek, olioa, nik ez da, errezetan baten ekusua, ez dute oituraik erabiltzeko, eta ekilore olio bat olan suabea, eta ingo duna hori, zu bizian, denbora guztian hemen, zu bizian, bueltak ematen jongo gara, eta barazkiak pixkanaka botatzen, botaitu tipuleta, azenarioa, gero porrua hor daukate esaten danean prestateatzeko, berotzen ja, piper gorria nahi duzuena, eskura dituzuen barazki batzuk, hauek, xerratan dana moztuta, eta ingo dituguna da hori, esan dako, hemengo erdiak erabiliko ditu betegarri baterako, eta besteak, gero ingo dugun barazki betegarrirako. Hoi hemen, zidut? Eta jaionekin niona, ikusi estea nola holan txotx batekin nahi izan, txotx horrekin, estea, ero pixkatorre garbi aldera, estea atera eta... Bai, teknika oso erresa da, eta esan ez da askori behar. Eta garbigo gelditzen da, ze arraio, ez? Bai. Kostatuko bazan, izango bazan ez da izan, baina ez, erraz izan da. Gaurko osagaien arten hemen zigorre berezitasun bezala alde batetik ekarri ditu esan dena bambu zati hori, lehenengo eta behin itxure aldetik edo arran itxure dauke, arran izatxan itxure, baina, zentratuko ga soia ernamuinetan, bai, nahi atzea indit. Itxure arraroa dauke. Armadillo baten, bustan ematen du. Baina tira, soia ernamuinak hor ditula sojaz edo soiaz itzeingo du. Bai. Denak lotzen du ekialdekin, eta esan ekialdeko lekale bada, lekalea, hau da, lekan barrun dijoan ale bada gure babarrunan antzera. Gure baban antzeko, oso, gaina lehorrean egusten bozu, baban antzeko. Kolorea azkenen aldentzen da pixkat, berde kolore hori, edo zurizka ere izan dateke ez. Baina, esan behar landare aldetik edo landare hau dela urterokoa antza denez, eta, aldakorra diotenez ere bai. Naiz eta gaur egun ekoizten den soian gehiengoa transgenikoa dela esaten da. Garai batetakoakin ez dokola zekusirik. Ez, eta garai batetakoan aztarnan bila joango bagineke espezie basatiraino galdu iten da antza, ez? Zehazki ez dakie nundi datorren hau, eta, batzuk esaten due, honako mahatxondo baten antzeko ez landare etzan batetik ote datorren, hortik diote, baina, itxureokin zuela, ez? Bai, ez dakit, gauz ez zer den, esan dako, gaur egun oso modifikatuta daola eta transgenikoa dela gehien ekoizten dena. Eta transgenikoak ere gehiago eta gehiago sortzen nahi dela. Eta horren lekuko da, aurten inden olako esperimentu bat, txinan inda. Eta sortu nahi da, edo sortzen nahi die soia varietate berri bat. Glifosatuari eta amonio glufosinatuari aurre ingo diona. Eta zertako nahi erabili hori gero? Zergatik, azken zinen olako nekazarik urtero izaten dituen kalteak, izurriteak eta hauei aurre ingo dioana. Pestizidea ere aurre ingo dioana, baino beti ere segurtasun batetik abiatuta, ez? Seguru nahi due, azken zinen nahi due oso bat, da pixkat. Bai alde batetik aldakorra da landarea, klima aldetik olako ez kontrolatu ezin dituzun gauzoiri aurrengo nahi direnak,
baina beste alde batetik gizakik esku sartzen do pestizida eta olakoak, baina oin aurrene seguru izango dena. Bueno, soia berri honen izena, jakin nahi baduzue, DBN 900 izango da. Izen hori... Eta baina holan deitu berzaio... Guretzako soia berria, eta listo. Vale. Gauze da hori, etorkizun baten ez dakit ze pinta edo ze itxura hartuko duen honek, dena transgenikotik joango den, baina bai aspalditik esatezena Txina, janari modifikatuan edo, hola ez, esan genezake genetikoki modifikatutako organismoen jaunda jabe izango zela edo bizkat hori ez, menderatuko zula pixkat alor hori eta egi izango da, ez dakit. Hola jarritzen baute, bai bitzat? Ez da, geni nuna bukatu behar du, haila. Ez dakit. Ez da, geni bukatu behar du. Bueno, batzuk igual aurre ikusten du, nun bukatuko duen guzti honek. Seguro, bai ez. Horre hon behar da. Eta horra bideratutako dirua, eta bueno, horren beste jendeari jaten ematen, eta azkenean gizakia hauxe. Ez dakit. Gu gure artean jaten bukatuko dugu. Kita. Hor bada pelikula bat, El libro de Eli. Bai. Wow, zer pentsatu ematen du, Eta hor, azkenen, bata besteai jaten bukatzeu, eta, bueno, hor nabarmentzeko ere, reuma edo lakozeak eta ikuste, kita, esaten dena. Gurera. Gurera, espada olako jango ditu. Biribilki jaten bukatuko dugu. Bale, tomatea bota diot. Oin hemen, beste, hoxe, zerrez. 3 lau buelta. Ernamuina botako izkiot, oiek moztu bezerrin behar. Bueno, bambuana, bai? Bambua moztu. Eta hori kanpora jungo da. Esan dakoa. Epeltzea. Epeltzea. Epeltzera, bai. Behar duguna, epela. Eta gero, erdia, hemengo erdia erabiliko dugu, naztuko dugu horko beste barazkiekin. Eta izango da, trilogiako betegarri bat. Lehen puntua. Hori da. Bagoaz. Forma hartzen bixanaka. Beitu, hemen aiga soia gora eta bera. Barazkia gora eta bera. Aditu bagine bezala, baina gu baino aditu handiagorik ere bada, ez da? Bai, batean bat, bai. Hortik gertu ez? Bai, oso gertu. Bera, najumarko dut. Zuri dagokizu gaur, loriri harrera itea eta zer kontatzen duen jakitea. Loli, hau moztu eta ontxenoa, Segundu bat. Loli zein, arratsaldeon? Kaixo arratsaldeon zigor, zer mauz? Ondo. Bueno, a ber, zer ekarri diguzu gaurkoan gorbei alora zaintzatik? Begira, gaur ekarri ditugu alde batetik sukulentak eta beste aldetik kaktusak. Zertik jendeak uste du dena berdina dela eta ez da berdina. Orduan gaur pixka bat ikasiko dugu bereizten zer eta zetokitarako balio duten sukulentak eta zer diren eta zetokitan landatzen galdiren kaktusak. Vale, orduan. Izena honekin ja, ni sukulentak inaziko nik, sukulentak. Bai, begira, sukulentak egia da kaktus variedade bat dela, baino begira, ukitzen baduzu, konturatzen zera, ura dutela barruan. Bai, horan biun. Orduan, bai, egia da horik hotza bilatzen badute, ze gertatzen da, ura hori gelatzen da, eta usteldu eta ondatzen dire. Vale. Orduan, niretzat sukulentak politak dire, etxe barruan. Etxe barruan, etxeko goxotasuna horrekin kalefazio pixka batekin, ur pikin bat, 15 segundetik behin. Bakarrik, Bai, eta oso erreixak, oso politak dire. Egia da, gero pena da, baina, lora ere ematen dute, baina lorak irauten du 24 ordu. Egun batekin bukatu egiten da, baina, etxe barrenerako egia da, lehen beste landare batzukoin ere esan dugu. Lore handirik ez dute, baina behira zeko lore politiak. Bai, oso. Eta hauek ze tamaina hartzen dute, holan? Tamaina azitzen dire, baina egila da poieki, nahiko motxelak dire. Horrengo lako tamaina polituat hartzen dute, baina, prisari gabe, goxo egiten die, arazorik ez dakate. Interesgarria. Gustu bat ditut. Vale, ni sukaldera joan behar dut, kaktusetaz gero itzen bale? Ongi. Venga. Tanun komeni da jartzea honako kaktus hauek? Basamortuan, noski. Jarri. Etxean, hau da... Ez, kaktusak basamortuak. Ez jarri kaktusik zuen etxean. Utzitza zuen basamortuak. Ez ditu gitan.
esaten da, telebistan ondoan, ordenagailu Ez, ondoan. eta hori betikoa, nik uste dut logika pixkatekin, ez? Ez duena, bekosuan onduan, ez? Berua gustatuko zaie, baina bero ezberdina izango da, ez? Bai, bueno, ez dakit. Bale, ongi da. Etxian. Osa, ura astutze zaigun jendean dako, esan didana, bikainak. Ura botatzea, hau ez dute behar askorik. Bueno, betegarriak, hemen dauzkau, hau utzi dut gero, vegano eroiteko olako barazki jaleena, eta hemen dago bestea. Eta indi duena da, hor hartu eta salteatzen nizkoenean, bota ditut soja ernamuinak, gero bambua, eta sesamo olio koilarakada bat. Hau, epeltzen utziko dugu, eta beste betegarri bat egiten joango gara. Honek eramango du, berriro ere, ekilore olio txorrotada bat. Jak. Eta hemen, bueno, ja moztuta daukadala, tipuleta jarriko dut. Honi subizia. Eta ero, tipuleta eta gero, botako ditut. Pertsikoak eta asa. Gure asa. Betiko, txian faltatu zindan asa, sasoi honetan. Eta errazkoa dela. Bai. Ni... Babarrunen lagun bikaina. Eta bakarrik ere. Baita. Bakarrik ere, asa, gure txian, hartuta hor ondo karamelatuta, zora garria. Ba, hau ere, xerrata moztuko dugu, eta hauekin goitu pizkat gutxiago. Izango die, kruntxago, Hemen, hoxe, minutu bat hemen salteatuko dut hau, beste minutu bat asarekin, eta gero kanpora. Eta gero jahungo naiz, otarrenskak, jengibrearekin salteatzen, eta saltza pixka botako dio. Ningu saltza berezi bat, eta izango dela soja saltza, azukrea, xerez ospina eta almidoi bat, kasu honetan hartuarena, eta horrekin holan batuko ditugu otarrenska horiek, eta ero naztuko du barazkiekin. Eta hori izango da, beste betegarri bat. Hau hemen, Ongi da. asa barrura. Venga. Beitu, txinan udaberriai ongi etorria egiten zaion bezala ospakizun batekin, hemen Euskal Herrin ere, gure kulturan baditu antzeko ospakizun batzuk, adibidez, udako solstizioan udari ongi etorri emateko, eta gero negu berrikin, neguko urtaro horri ez. Egi esan, bi urtaro ospatzen ditu, ze gauze. Naiz da lau ditun, ez? Hori ni lau matekin hitzeiten, Euskal Herrian bi urtaro bakarra euskau. Bai, hori da, azken finen, luzatzen zaizkigu. Egia da, azken aldin esaten dela, urtaroa gero ez da mantxogo datoz, alrebestuta datoz, trastornatuta daude. Bai. Zertan bukatuko duen? Ez dakigu, baino batzuk irudikatzen du, honako fikziozko kontakizun baten edo osongi islatzen da hau. Eta, kasu honetan da, EITB podcast plataforman aurkituko duen artxipielagoa kontakizuna edo podcasta. 8 atal ditu, urrin baten estreinatu zen, eta gutxi gora bera sinopsia, aurrez esan deu, bertan bi urtaro bestek ez izango, edo ez ditue, eta ona sinopsia. 1903 urtea da, eta 3 olatuk ia Europa osoa urpean utzi dute. Itsasoaren maila 500 metro igo da, eta salbu geratu diren lur apurrak hiri estatuetan antolatu dira. Euskal artxipielagoa kasu bat da. Klima aldaketak eta glaziaren desizozteak eragindako sarraskiei tsunami batek sortuko dituen energia eta nekazaritza iturrien arazoak gehituko zaizkie. Bakizu ze portutan hasten dan, ez? Bai, etorkizun oso distopikoa espero da, honen arabera. Urbasako portuan. Urbasako kaian, itsasontzia heltzen da, Urbasako kaian, da zautzen duzuen, Urbasako kaia zein ez da bainatuan, ero zeinek ez duen arrantzan Urbasako kaian, ez? Kalkulatzen neon naiz eta pixkat ez deu gehiagien fokatu behar, baina leitza 500 metrota da gortxi izango litzeke gutxo gara, hortik. Guk etxian, egia esan, lehen, inoiz aipatu dut, umei ipuinak kontatzen izkien, baina oin ETV-ko podcast hauekin engantzatuta gaude, eta lotako ipuin guztiak entzun ditu, eta oin artxipelagoakin gaude, eta oso, gomendagarria, eta bai, polita, gustatzen zait. Egiestan, sarraski honen arabera, bizira ondutenak eszenatoki berri baten ingurun mutu barko du, eta bertan, eskura dituen baliabidekin bizi. Hauetako bat Jare da, protagonista Jare da, eta bere aitorrek kontatzen dizkio, honako katastrofe edo honako mendi honen aurretik nolakoa zen Euskal Herria, zenbat urtaro zeuden, eta beste,
Baina ni lehenko nahi zen hori urtaroena, hori lagun bat ezen, Euskal Herrian bi dauzkagu. Negua eta uda. Gu udak 3 ataletan banatzen dugula, baina udazkena eta udaberria daukagu, baina uda di, ez? Eta berako Euskal Herrian bi dauzkagu, negua eta uda. Baina udak dauzkana da 3 atal. Bai, baina inberduna ez do ganoraz egiten. Baina inberduna ganoraz ez egiten, uda ganoraz ez egiten, eta negue askotan ganoraz ez egiten, orduan zertan gelditzen gaba. Justun falta dien bioik udaberri eta udazkenan gelditzen gea, ez, askotan. Bueno, baldin eta fikziozko ipuinonen, bueno, ez dakit. Eta guk ezagutuko du, baina guratzetia datozenak ez da, segun ni bai. Baina tira. Hartu almidoia azukrea, xerez ospina eta soja saltza. Hau gero, otarrainska salteatzen ditugunean, horri botako dio. Eta hau 2 buelta gehiago eta kanpora. Laguna hori esatez, Euskal Herrian bi dauzka bakarrik. Udak dauzkala da, atal ezberdin, Berak horrela banatzen dira. Hori gaur egure, baina egiesan 2003 urtea horrela irudikatzen duen pertsonak edo lantalde honek egiesan indako lanare ez da nola nahikoa, Esan nahi nuke. Etorkizunera joan badira? Asmatuta dagoelako makinarik? Hongo da, nik uste, ez da hongo asmatuta jaure? Hori nola die, dor edo nola ez. Olako batzu badie ez, denboraz kanpo bilatu dien olako gailu batzuk. Bai. Alla. Badaude. Alla. Denboran atzea jungo zen, ahalko bazan, ze garaitara gustatuko litzaizu? Bueno, bat baino gehiago daude, Bai. Hasi Egiptoar honako imperioa edo dinastiak eta hauek. Nahi bazu txoroa deitu nahi duzu nahi, baina ikusiko nuke nola izan zen, kristautasuna sortu zen garai hori benetakoa den edo ez. Jaione, batera, denetara, ezin zara jun, batera. Ez, denata. Aizu, mundue azken finen, hainbat eta hainbat urtetan, horre bideratu izan du eta horren medio edo sarraski asko indie. Benetan pena merezi izan du, egie da, ez da... Orduen horretara, baina batera esan horra junko zeinen dio. Jazta. Zeinetan orduan? Jo, pelas, ez dakit ba. Otomandarren imperiora. Bai, harriño, baina, eta berein, ni hemendik gatuko nintzaka. Zer, baleazalen hortzean, ternua inguru hortan? Sasoi ere gustatuko litzai, 200 urte atzera inda. 200ekin moldatzen ez. Bueno, 200 urte atzea itxeko, doandiken toki batzutan holaxe bizi, ez daukezu jondarrik. Baina, 200 urtekin, 200 urte atzera inda, gustatuko litzaiek sasoi bat eta golan, buruko mina ezberdinak izango ziren. Orduan buruko mina izango ziren. Ez dakit, nik ikusiko nukena da azken zinen gustora aurrerakuntzak edo nola izan ziren, ez zeren eta badie puntu batzuk zerotik bapaten, izugarrizko olako innovazioa edo izan dena, eta gero beste hori esandakoa, ez? Ez dakit nola azaldu. I don't know. Bai. Bueno, jengibre pixkat, otarrainskak, hemengo erdia, esandakoa. Betegarri, jak, honetara, eta gero, otarrainskak beste honik gaitu dizio. Orduan ja, itxura hartzen ari da, ez? Hau dia, lehenengo betegarria, gehi urdai azpikoa eta gazta, bigarren betegarria, barazkiekin bakarrik, eta hirugarrena, otarrainskakin. Nia berotzen hasien, hau. Honek pinta errauke. Hau. Bueno, egi esan, zaila daukat, hemen erronka handia hartu dut, Ze gure lan taldean, zure lehengunean izan dituenak, txalo pila jaso zituen, Jaione, eta bakizu, asuntoa zaila daukadala. Baina, ezberdin edi eta, ez? Azken finen bakoitzak bere estiloa dauke. Usai edao, bikaine. Bueno, nik, hauei, 2 buelta hemen otarrainzkekin, kanpora atarako dut, eta loli berriro hor daukat, eta berekin historio gehiago, mandare kontukin. Hemen gara berriro, Loli. Bueno, orain, kaktusak. Zintzilik uzi ditu.
hauek ez ditut ikutuko. Ez, sekulako arantzak dituzte ikusten duzu. Badakizu zergaitik dituzten nolako arantzak? Bai. Hauek ere egia da, lehen komentatu dugun bezala, sukulentak bezala ura badute barruan. Bai. Baina hauek askarrak dire. Orduan, arantza hauek dituzte basamortuan berez, animaliak eta badakite ura badagoela barruan. Eta orduan ze egiten dute. Koskain, zurgatu egiten dira. Hori da, baina ez zurgatzeko bere ura, beraz babesteko, holako arantzak dituzte motel. Honena, hau esan dio Loliri, honek gure etxian, nik seme-alaba izango nire, ez ekutu eta orjongo zen. Baina eske kristonak, hau da berezia, ez? Bai, haure politia da, baina horrek ere, bai, horrek ere arantzak baditu. Pelukina dauka gainetik. Hau ere, hau da betiko, pelikuletako kaktusa, kanariar kaktusa bezala ezagutzen dugu, baina berdin baitare, loria egun bat, hogeita labordu erauten du, bai, eta gero, behira, karri dizut hau, badakizu zer den hau? Ez? Ordenagailuan radioaktibidade xurgatzeko edo zereus, bai, modan dagoen kaktusa da. Osa, lantokietan da, bulegoetan, olako bat. Edo zein tokitan ikusten da, eta bueno, baitare berez politia da, baina baitare arantzak ditu. Eta zainketa aldetik eta hauek? Beste lantzera? Batez, guaindekan erreixagoak. Bai, hilebetian behin urpikin bat bota, ongarri pixka bat noizen behinka, eta nik zer dakit itxian igual sukaldian edo komunian edo humedade pixkat baldin bada, orduan ez da ureztatu ere, ez zertxo ez. Eta kanpoan eguzkitian horrela paretan kontra, beroa gustatzen zaila. Bero, lehorrian, ongi egiten dire baita ere. Así es que, bueno, hori da pixka bat. Politia dire, bai, politia dire. Kontuz, Fista egiten dut. Bueno, bueltan gara, lehen, ahaztu zait botatzea honi bambua eta soja. Berriro, sarteia pasatu ditut, bambua eta soja azkenean horra ez dieko sinatu behar, 2 buelta eman dizkiot, eta listo. Eta betetzen nahi naiz, egin ditu 2 barazki jalenak, gero hemen nahi naiz urdai azpikoakin eta gaztarekin egiten, eta bueno, lasa, ikusiko dituzu hori nola egiten ditudan, zestauka honen misterio handirik. Egiten dana da, oleta hauek urrepeletan berotu, gero betegarria, nahi dugun betegarria sartu alzaionik, kasu honetan barazkiak, urdai azpikua eta gazta, eta ero biltzeko, jaionek lehenko nahi zen, pixkat alde batetik, bestetik, eta ero istutu pixkat, lagundu lan laban batekin nahi duzue, eta txak. Eta hauek bai egiten diena, beraiek, busti egotera itxatzita geratzen dira. Ez da zetan busti behar, eta hauek golan. Urrepeletan, 5-10 segundu, eta lantzeko modu. Eta bitu, oin ernamuina, jaiene? Bai, bitu, Lolin ekarpenak beti atseginek izatei, eta bueno, kasu honetan opari txiki bat ekarri digu, eta lotu dezakegu gaur hemen zigorrek ekarri duen osagai batekin, ernamuinoiekin, soia ernamuinekin. Egi esan ernamuinak merkatun aurkitu ditzakegu bai ontziratuta, eta bai freskoan, biek ere oso onak die. Eta guk etxene iteko modue bada ez da oso erresa, eta esan gaur egun ekartzen dituen olako gaiukin zerresanik ez, olako kit batzuk etortzen die, ordun. Zein den trukoa edo zein den gakoa urez bete onako ontzitxo hau, eta hemen azia botan, nahi den azia dauzkegu edo izan ditzakegu alfalfa, soja, brokolia, nahi dena. Eta hori, bueno, urekin busti eta 3 bat egun, 72 ordu, hortik aurrera edo prest izan ditzakegu. Errexiten iten die, eta egia esan onuragai edo mantenugai edo nutriente ugariz beteta daude. Horrek, ikastolan ero eskolan zeinek ez ditu, indilistak inda, babak inda, nik uste dut hori denak indugula. Bai, tipiko izaten da jogur poto baten algodoia sartu, olako lenteja edo hazi batzuk, ale batzuk kasu hontan, eta bueno, hor nola azten denez, nola jaiotzen den ernamuin hori. Bai, eta hume gustatzen, guk aurten txikiekin egin dugu baita, eta ikuste dute prozesu guztia, eta batzuk, eta gero lorontzian sartu den itxun, eta ikusi zuten, nola azten zen, da politia. Oso. Eta erraza. Ez zian lortzeko. Bai, beitu, lenguari hartuta edo lenguari beretik jarraituz artxipielagoa podcastetik abiatuz hor aitonak nola jareri kontatzen dizkionez, holako hondamendi aurreko gauzek eta urtaroak eta bar agian, Laurobaren 4 urtaroko diskak ere jarriko bueno, ez da argindarrik, kantatzen dizkio. Kantatzen dizkio igual. Bai, zoie kantatzea badao, ez da, honen urtaro bezala.
Mozartena gero, no? Bai, lau urtaroak Mozart, ez, Bibaldi. Bibaldi handianak. Hori da. Bibaldirena. Baina Lauro Banaka Euskal. Euskal Bibaldi da gure Iker Lauroba, bai. Bere bakarkako lanean hasi zenetik, lau diska eskaini dizkie lau urtaroei, 2018 urtean argitaratu zuen lehena udazkena, eta gero, baian da negua, udaberria, eta azkena uda izan da. Uda omen da denetan alaiena, eta urtaro moduan, hemen ze danetik dago, azken, ni egia esan, neguzalea bat naiz, ni beroa, eurila da, eta hotzak soluzioa badauka, baina beroak ez dauka soluzio nintzen. Ni uda... Nola ez, gaur egun gaina, esaten maio zoen dela 200 urte bizi gala edo, baina gaur egun... Nun, zela... Fresko aski, guain dela 200 urte ere kontuz, etxe pareta zabalok eta bilatzen zuen freskotasunen. Egia da nik, amane, baserrirata juten ganean, berak hori da, goizia, gauean irekita, eta gero, egun guztien itxita eta etxe barruan ondo egoten da, fresko. Hoi ba. Baina etxe barruan hon bartzara. Bai. Eta ni etxe barruan noti etzai gustatzen. Amigo. Paretak erortzen badi ezer. Oire ikasin, berbaita. Ja, hori zaila. Eta kalean egoteko, hotzakin hartu eta, geruza jartzen zoaz, da listo. Baina beruakin ez da modurik. Zun geruza guztiak kentze ituzu eta heltzen da momentu bat, hori, uretara botatzen zela, ero alperrik. Ganei miresgarritze zait, baserritan sartu, edo onako etxe zahar hauetan eta metro eta pikoko paretak ikusi eta esatezu, hemen udan eharki ongoa. Zer horrek, garai batetakoak, etxiak, garai batetakoak, gureak nahi ez zen, metro bateko zahalea izango eta? Bai, metro bateko igual bai. Metro eta piku ez. Ez? Ez, metro. Niko metro batekin. Bai. Ez, txia fresko gukitxago. Bai, baina hortako etxe neoten ikasin behar zigor. Ja, eta erortzen bada? Bizitza dena ikasgai bat da. Eta erortzen bada? Ez da eroriko, kaleti baldin bazazeo laxe adar bat erortza dauke, Eta tsunami bat etortzen bada? Uztak. Uztak, A ber, nik falta zait bat, mingo itut loli gatuko da jaten, ez? Bai, ez? Bai. Venga, iru eta iru ingo itut, eta saltzak ite jongo nahi, bestela, gero ekipo kontzako ingo itut batzuk. Vale. Ados, ongi da. Ez dakit ze plan duzuen asteburu honetarako, baina, ez nuke zapuztu nahi zuen asteburue, baina asteburua Aimar Olaizola gabeko lehen asteburua izango da. Ai, ama! Nik uste dut jendeak ere alde batetik, ez? No esaten, eskertu azkenen pelota, baina asteburu, tokiburu, nun ez diote egin agurra Aimarreri, hori da galdera. Txorienen. Aimar. Asier etorri zan. Asierra nahi etorri zan, bai. Ateak irikita hozkezo. Bai. Baina bai, ze pelotari oparoa. Ostras, noiz esan? Ibilbide oparoa izan do. Baina zer ez du irabazi? Dena? Nahi zu bere palmaresaren olako ibilbide horren... Ni gutxi gora dela bak, irabazitunak. Urteak eta baina buruz burukoak lau, gero lauterdian 6-7 ditu, gero binaka 2, bigarren zenbat, txapeldun orde zenbat aldiz gatu da. A ber, goazen, gutxi gora bera datu zehatzekin kontatza. Buruz buruko txapelak lauterdian 7 aldiz jantzido txapela, binakakoan 3 aldiz, Nafarroako lauterdian 6 aldiz, eta gero txapeldun orde gisa, lauterdikoan behin eta buruz burukoan 6 aldiz. Hori gutxi gora bera. Holan, momentu batean. Ikusgarria. Baina, eta ze mailatan jolasten bukatu duen. Hori da. Hori bai dala, goian zaudenean, da orduan utzi. Ez ja, beraka ikusi partidok ez dituzula irabazten, da ez, goian zaudenean. Inoiz erretiratu jakindo, egie esan, eta aukera ona. Egie da ere, gure euskal historian eta pilotazale falta mogetako duela, baino kondaira gisa ere pasatu dela eta bertan geldituko dela. Kondaira handi gisa. Hori egia da. Bai. Hemen, frigitzeko oberena, lapiko bat, erolako freidora ditako bat, estalita, ordan sartu eta ez ibili behar izatea. Errexena hori da, frigitzeko. Eta hemen bestaldetik, bito jaion ezuetzako lana. Hala pues. Ez, soja saltza bakarrik. Hauek hartu eta katilu batean 3 nahastu. Hau da, soja saltza, jerez ospina eta estia. Hartu nazi eta listo, disolbatu arte estia.
Eta ni bestaldetik ingo duana da, olako gazi gozo bat, eta hortarako erabiliko du soja saltza baita ere, tak, laranja zukua, hau ere barrura, estia, beste koiarakada bat gutxi gora bera, eta hor daukat, etxian nik egindako laranja marmelada bat, oso arresa da egiten, hauek hartu dana birrindu, azalda guzti holan mikatz, horrek mikatzak izaten dira, horreko mikatz puntu bat emateko, eta hauek bai ingo dituguna, berotu inbarko ditugu, beste koiarakada bat, eta berotu ingo ditugu, eta hemen, irekin aldi bat ematen duenean, dena desegingo da, eta lagungarria moduan hauek, eta tomate saltza beste egun baterak utziko du. Trilogia Jaione gaurkoan... Hankamotz. Beti ezin da horre, ez? Eta, hola, tarte txiki baten argitze aldea, zergatik obsesio hori hiruarekiko, trilogiekiko? Bat jartzen bazu, betegarri batekoa, gehatzen zaizu, goxua da, eta esatu, ondo. Bikin, ja, esatu, bi aukera alauz da, ez da izer da, ondo. Eta esatu, hirugarren bat, nahi dut esan, ezer ezberdin egin gabe, hirugarren bat lortzea bat zegoen, hemen. Ez dugu egin beste bat hartu eta txikitu arazkiko, ez dugu egin ezer hirugarrena lortzeko. Hirugarrena bera bakarrik etorri da, Jaione. Bera bakarrik etorri da, bera konbidatu da etxera. Bueno, hori da, bi motz irutik gora gehiegi. Bai, hori ez da ere. Bueno, segun nun, egin gendun zelan zan, gaztan fondi. Bai. Fondianan bustitzeko 3 baino gehiago zeuden, da dena gastatu ziren, Bai, parritxoso, baina jendia hemen guztu, ibili zan gero, miaskatzen. Bueno, listo. Bai, hori gero bat, bi, eta esan dakoa. Oso goxua eratzen da, bai, etxean egindako olako tomate saltza bat, hartu albaka, lehorra baldin badukazue, botatzen diozue oregano pixkat, oliba olio txorrota da bat, hotzean, eta hor, kurdai azpikoanak eta gaztanak inditugunak hor bustitzeko, oso goxua daude. Eta ze histori gehiago, Jaione? Histori gutxi, hemendik animoak eta besarkada handi bat aiorari. Duela, aste batzuk, eman zuen, esan zuen, operatuta zegoela, minbiziakin, eta, aurrera animoak eta bere ahotzak aterako duela hemen, bere ahotzaren indarrak seguro aterako duela. Hau gila dago, Jaione, beste katilu bat eta platertxo bat, papera ekarri mesedez. Eta frigitzen joango gara, hauek. Esan dagoa, labean egitea badago, hartu, labea 200 gradutan berez olioa 170 gradutara frigitzeko jartzen du, nolak igan, instrukzioak irakurrita, holakoetan paketean berak esaten zu nola erabili behar dira. Eta labean bestela sartu, eta ikusten duzunean gorritzen direla, listo. Eta hauek bai hartzen dutela hemen, oin frigiziotakoan nolako niko Guggenheimeko geratzen dira. Abstraktoak? Ezberdinak. Baina politak ezberdintasunean. Hori ere oso garrantzitsua. Eta jakiteko bero dagoen, atzamarra sartu. Erretzen zaretela, holan, erreu zaila dagoela, bero dago. Bestela, bat sartu. Bestela lakorreko termometro erabili. Eskerrak, atzamarra sartu da. Audientzi eta nabaritu zan, Eunda 75? 180, barkatu. 180? Bai. A ber, benetan, nolako termometro bat izatea etxean, gozada bada. Gauza asko laguntze ditu, erresten ditu, ez bakarrik oso gintzan. Baina frigitzeko garaian atzamarra sartzea, baina nik garri batean atzamarra sartzen nuen. Baina gero ja, esatu zuzetako, ze behar. Ze behar, holako kontuk ateratzeko den. Bueno, tira, zer, orduan, spoiler txiki bat, Archipielagoa podcasten ingurun, edo ez? Zer, hor jende ezaguna daukagula. Bai. Horde tartean gure Aitziber Garmendia #1, she's the best. Kasu honetan berak pertsonaia egiten duna edo ahotsa jartzen diona, jare bera, ez da? Jare bera da, bai. Aitorren ahotsa edo pertsonaia? Ez dakit, bitu. Segundu bat, Iñaki bera etxe. Bitu. Podcastaren kontu hau, benetan, aurra dauzkazuen entzako kriston inventua. Eta oso eta ni
bueno, gehiago, txorienean atorrenean, irratian ezer espada dut aurkitzen, podcast kada hauek hartu, telefonoan aldamenean jartzen dut, atea baino lehena, jarri martxan, eta oso interesa eta politak, eta mendian, pasiatzen ero juteko, ero hemendik ibiltzeko, oso entretenigarria die, benetan. Kasu hontan garai baten izaten zen sutondoan, kontu kontari, puina, konmairak, eta gure arbaso nolako testigantza jasotze hori edo. Hori irudikatzen do, gutxi gora bera, entzuneko hori, falta zaiguna? Bai, falta zaiguna. Lehen, sukaldean batzen ginenen lehen hori, Aitona monak eta gurekin bizizien. Eta kontu guztieiek, horreko. Ez du, pum ningo dula. Seguro? Ke ba? Bueno, utzi guzue guri haue frigitzen, zeia ales esaten nahi da jateko maira jumar garela laizzer, eta haue frigituta gero, oin gorrituko die, pum ez dute ingo, nahiko zulo badukate. Ez daude ondo bilduta eta nasai egon. Gure zeta kapuluak. Ez du lekusiko gaituzu gero horrerreta. Bapatian. Trilogia biderriru. Bakarrik bidozen. Ez da gelditzen. Gu hasi beharko jaten, ez? Probatuko ditugu? Bai, ni, jarritu baina ez dakit zein dan zein, bakit ezberdina direna. direna. Azpikoana. Hori urdai azpikoana. Bai, eta saltza... Eskerrikoa da gazi gozoa, laranjak inda dauna, eta beste da soja. Eskumakoa. Hori badakit, saltzak bai, horrek banan ditut. Ja, ba. Barazkina. Bakarriko. Honek batek gazta membrioa. Bai? Gazi gozonekin bai. Bai? Ze goxua. Bai, honek hona daukatena barruan ez esartu diazula. Ez? Baina, bitu barazkina oso goxua, Beste trilogia bat. Horrengoa ez dakit nondik, usten diazu beste basartzen. Sakurako. Martxa hontan, liburu bat edo podcast bat edo zure argitaratu beharren izango zea, Igor? Eta baina hori urrengo nakutziko. Datorren astean, gehiago, eta... Arrago. Bai, goxua. Bai. Goza dezagun. Oli. Eta zu ere, aste bukaeran, egintzazu dut etxean, eta astelenean,